Azido oxoazido baten izena idazteko ez-metalak erabiltzen dagoen oxidazio zenbakia jakin behar dugu. Hona hemen azido oxoazido baten formula orokorra. Hidrogenoa, ez-metala eta oxigenoa. Eta A, B eta C azpi indizeak edo zenbakiak dira. Jakinda, azido oxoazido batean hidrogenoaren oxidazio zenbakia +1 dala eta oxigenoarena -2, bakarrik jakin behar dugu ez-metalaren oxidazio zenbakia. Momentuz ez dakigunez, N esango dotzagu, eta N hau kalkulatzeko formula matematiko bat erabiliko dugu. Formula matematikoa hauxe da. A bider +1 gehi B bider N gehi C bider -2 bardin 0. A, B eta C badakigu zeintzuk diran zenbakiak diralako. Beraz, bakarrik kalkulatu behar dugu N. Ez-metalak erabiltzen dagoen oxidazio zenbakia. Beraz, A gehi B bider N minus BC bardin 0. B bider N bardin BC ken A. Eta N askatu behar dugunez, N berdin BC ken A zati B. Formula hau erabili behar dugu, N hau da ez-metalaren oxidazio zenbakia jakiteko. Adibide bategaz ikusiko dugu. HNO3. Hidrogenoaren oxidazio zenbakia +1 da eta oxigenoarena -2. Hala ere, interesatzen jakuna nitrogenoarena da. Beraz, N hau kalkulatu behar dugu. Formula N berdin BC ken A zati B. Baina jakin behar dugu A, B eta C zenbatekoak diran. A hidrogenoaren alboan agertzen dan zenbakia da, kasu honetan, 1. B nitrogenoaren alboan agertzen dan zenbakia da, kasu honetan, 1. Eta C oxigenoaren alboan agertzen dana da, 3. Beraz, N bardin B bider C, B bider 3, ken A 1, zati B 1. N bardin B bider 3, 6 ken 1, 5 zati 1, 5. Hau da, nitrogenoaren oxidazio zenbakia HNO3 formula honetan 5 da. Beste adibide bat, H2SO4. Lehenengo gauza, A, B eta C identifikatzea da. A, hidrogenoaren alboan agertzen dan zenbakia da. B, sufrearen alboan dagoana. 1, ezer agertzen ez dalako. Eta C, oxigenoaren alboan agertzen dana. 4. Orain, formula hau hartuta, ordezkatu egingo doguz letrak. N bardin. B bider C 4 da, ken A 2 da, zati B 1. Orain N kalkulatuko dugu. B bider 4, 8 ken B zati 1. 8 ken B 6 zati 1, 6. Beraz, sufreak erabiltzen dagoen oxidazio zenbakia H2SO4 formula honetan 6 da.